Zarauzko nazioarteko 10. jazz mintegia astera dijoa aste honetan, eta aurten ere mintegiaren barnean dauden kontzertuak Munoko Karpan ospatuko dira gaueko 10 izango dira. Adibidez, aurten hasiko gara asteazkenean, bihar uztailaren 15ean gaua asteko xap taldea izango dugu aholtza gainean, Xare Ropet ahotsa, Angel Zelada, Paul Grafet bigarren taldea The Cherry Brothers, Mihal Goldfinger saxoa eta flauta jotzen, Txefo Billy bateria, Lando Stone basua, Xixo Jantegi gitarra eta Ignatius Johnny Hammond pianoa. Ostegunean uztailaren 16ean kontzertu gitarautua izango da, bigarren gauean bi talde izango ditugu, Gabatxo Connection eta Victor Prieto Trio. Lehenengo taldea Gabatxo Connection izango da, bateria jolea Vicent Thomas, kontrabasua Erik Oxanda Burru eta piano jolea Guillermo Billy Muñoz, saxoarekin Carly Ruse eta bomboardinarekin Batiste Tekler. Bigarren taldea Victor Prieto Trio izango dugu, akordioarekin Victor Prieto, kontrabasuarekin Gonzalo Tejada, bakteriarekin Ramón Ángel Rey, Victor Prieto akordioi jotzaileak eta konpositoria akordioia jotzeko modua goiktik bera aldatzen ari da. Instrumentu honetzako teknika eta soinu berriak asmatuz, musika mota ezberdinak jotzen ditu, jazz, tango, musika klasikoa, zelta, erritmikoa eta kolore berrien aberastazuz. Antonio Aretoan, arratsaldeko 6etan, Mikel Andueza kuarteto izango dugu, Maixo handien omenez kontzertu pedagogikoa irekia izango da datorren ostegunean ere. Eta ostiralean, uztailaren 17ean, nazioarteko jazz mintegiaren 10. edizioaren 3. gau berezia izango dugu. Lehenik eta behin, Mikel Laboa musikariari buruz, Imanol Uribe zine zuzendariak egindako filma ikusi ahal izango dugu, eta ondoren Iñaki Salvador Trio taldearen eskutik Laboaren musika izenburua duen kontzertuaz gozatuko dugu. Pianoarekin Iñaki Salvador ikusiko dugu, kontrabasuarekin Javier Mayor eta bateria jotzen Asier Oleaga. 20 urtez Iñaki Salvadorrek Mikel Laborekin lanean jardun zuen, Donostiako musikariak bere lagun eta kolaboratzaile omenaldi bat egin nahi izan dio hemen Zarautzen. Uztailaren 18ean, larun bat gauerako kontzertua Mark Asai Group taldearekin esku izango da. Bateria jotzen Mark Aiza, piano eta tekladoakin Roger Mas, kontrabasuarekin Tom Warreton, platoekin Heilisen eta raparekin Kore Runstein. Mike Aiza bateria jotzaileak duela 2 urte sortu zuen gaurko Zarautzen dugun taldea. Bere azken lanak Ofein izena du, jazza asin, jazzekin eta hip-hop berritzailearekin eta grobe musikarekin nahazten duten, Mary Glenn eta Stephen Warden abestiarekin. Uztailaren 19ean, igandean, Zarauzko nazioarteko 10. jazz mintegiko jazz gauak kontzertuen azken gauean bertsoa eta jazza nahaztuko du. Bertsolariak Andoni Egaña, Maialen Lujanbio, Amets Artzaiutz eta musikariak Vicente Martínez, Aritz Oleaga, Asier Ituarte, Jon Pires eta Julen Izarra izango ditugu. Gai jartzaileak Unei Elizazu izango dugu, mundiko improvisazioen onartutako bi kultur adierazpen garrantzitsuenak elkarrekin egongo dira oholtzan emanaldi honetan. Jazzaren musika improvisatua eta bertsolarien hitz improvisatuak. Musikarien bertsolarekin eta bertsolariek musikariekin batera egingo dituzte. Eta guk ezagutzeko momenturik interesgarrienak iazkoak pixkat entzungo dugu iaz nola izan ziren jazz gauak Munako Karpan.